egiarekiko interesik ez da nagusi. Da, egiak eta egiaren inguruko balioek zer egin gutxi dute gure erabaki, intuizio eta politikak erautzeko. Gezurrarekin eta jakitasunarekin lotzen da, baina gauza gehiago esan daitezke. Nik uste egiaztearen garaiarekin batera etorri dela. Noski pandemia beste den lerroan zeuden gai asko atzeratuta ditu, protagonismoak kendu die, baina uste dut ez jarraitzen dugula egiaztearen garaian egoten. Nik uste dut egiazteak, normaltasun berria orokorren pandemiari aurre egiteko neurri politiko eta hartu diren neurri gehienetan zientziarekin eta egiarekin elkarrezketa baten beharra ikusi dugu. Eta egiaztearen garaian baldin bagaude, normaltasun berriarekitzerako orduan egiak politikan duen tokia kolokan egon daiteke. Eta horrek zaildu egiten du, behar diren momentuan, behar diren neurriak hartzea, esate baterako. Batetik iritzen zait, egiaztean eta uste gure garaien sintometako bat badela memoria motza dugula, memoria laburra dugula. Orduan ez dakit oso garbia nola gogoratuko duguna, segurenik exageratuko ditugu gauzak. Baina irakurketa apokaliptikoak egongo dira, baina nik uste dut gauza garrantzitsu asko orain ikasten ari garenak segura eskiaztuko zaizkigula. Normalean txarrerako, ziurgabetasunari lotzen zaio askotan, beldurra, ezin egona eta gixantako emozioak, eta horiek egiaztearen taraiatik begiratuta gure jokabide razionalak eta jokabideak astunak areagotzen dituzte. Eta eragina baduka. Ez dakit nik esan, batetik argi dago pandemiari aurre egiteko balio positiboak barnebiltzen duen jokabideak balioa dutela. Ikusi dugu, erantzun kolektiboak emateko gaitasuna, empatia, besteen zaurgarritasunaz kontziente izan eta elkarzaintza, baina esan bezala batzutan iritzen zein memoria laburra dugula. Orduan, ez dakizte puntuteraino ikasi ditugun gauza horiek mantenduko ditugun edo barneratuko ditugun. Etorkizun batean. Nik uste egiaztearen sintoma batzuk ikusi ditugula pandemiaren kudeaketan. Eta horrek ziurgabetasunarekin astuta eta egiari kasu gutxio edo behar zaian baino kasu gutxio egitearekin batera, ekarri dazteko pandemia hasieran egon zen negazionismoa, ziurgabetasunaren eta beste interes batzuen eskutik, egiari eta zientziak esaten zuenari behar zen atentziorik ez jartzea, eta ondorengo normaltasun berri honetan ere ikusitu kontraesan edo jokabide batzuk politikarien eskutik, badirudien oraindik ere egiaren edo zientziaren tokia ez dela nahikoa, edo harreman hori berpentsatzeko beharra dagoela. Neurririk hartze ez da edo neurriak berandu egi hartzea ekiditeko, adibidez.